Opa, kaixo guztioi. Jarraitzen dugu logaritmoekin. Kasu honetan ikusiko dugu zer den gertatzen dena horrelako logaritmo batean. Gu normalean esaten duguna da, lortu behar duguna da argumentuaren barruan dagoena, adieraztea nolabait, oinarrian dagoenaren berreketa bezala. Hau da, kasu honetan 8 izan da, saiatu beharko ginateke, hau 8 ber, ez dakiz lortzen, baina esan gertatzen da, 8 ber bat 8 balio duela, 8 ber bila zuzenean 74. Eta ez daukagu modu bat, zenbaki osoekin hau lortzeko. Ez ditugu zenbaki zatikiak erabiliko netarako, aukera bat izango zen, baina ez da gure helburua. Orduan, horrelakoetan, baina hala ere konturatu behar gara beste gauza bateaz. 8 adierazi dezaket 2 ber 3 bezala, eta 32 baita ere 2 ber 5. Beraz, hauek biak komunean daukate, bai 32 eta bai 8 biak adierazi daitezkela biren berreketa bezala. Bale? Orduan, egingo duguna izango da gauza bat deitzen dena oinarri aldaketa. Hain zuzen ere hemen daukaguna. Bale, hau izango da gure formula. Zertan datza oinarri aldaketa hau? Esan dugunez, ezin dugu gure prozesua lortu 8 batekin hemen azpian, baina nola biak biren berreketa bezala jarri dezakegun, orduan daukagu laguntza bezalako bat. Ni logaritmo bat aldatu aldiot bere oinarria, hemen jarri diot diamante bat, azkenean jarri dezakegu nahi dugun zenbakia, beti daukagu edozein zenbaki jartzeko, baina zenbaki guztiekin ez dugu zerbait interesgarria lortuko. Zein izango zen diamantea kasu honetan? Diamante izango zen 2. Zergaitik? Bai 8 eta 32 biak idatzi alditu darako biren berreketa bezala. Orduan gure kasuan diamantea 2 izango zen. Ekuazio honetatik adierazpen honetatik abiatuta ikusiko dugu zelan aplikatu dezakegun formula hau lortzeko emaitza nahiko interesgarria. Aplikatzerakoan horrelako adierazpen bat lortzen dugu normalean. Egin dugun izan da aldatu oinarria eta idatzi guri komeni zaiguna. Horregatik diamantea jarri aldugulako nahi duguna. Orain egin behar duguna da lehenik eta behin argumentuan zegoena goian idatzi, hau da, goiko argumentuan 32 dagoen bezala, eta bestetik aurreko oinarria, aintzineko oinarria, hemen sartu behar du, baina orain argumentu bezala. Azkenean da, 8. Nik egin dezaketana da, aldatu oinarria, goiko argumentuan jartzen dut neukana, eta beko argumentuan jartzen dut neukan oinarria. Eta honekin, ja, landu dezaket. Egingo dudan izango da, hau borratu, eta adierazpenetik abiatuta lortuko dugu emaitza. Behin hau daukadunean, egin dezaketana da betibikoa. Argumentua bihurtu behar dut oinarriaren berreketa batean. Kasu honetan horrela gertuko zen. Goikoa logaritmo 2, eta dakigunez, 32 da 2 ber 5. Eta bekoa logaritmo 2 eta 8 bihurtzen dugu 2 ber 3. Orain, gogora ekartzen ditugu aurreko bideotan askotan komentatu ditugun propietateak, horien artean badago bat, gu bigarren propietatea ditzen dioguna, eta bigarren propietatea hau erabiltzen, kasu honetan hemen erabiliko dugu, bigarren propietate hori erabiltzen, atera dezakegu berretzailea kanpora. Egin dezakeguna da, hemen dagoen berretzailea, kanpora atera. Hemen dagoen berretzailea, kanpora atera. Eta orduan geratzen zaiguna da, 5 bider logaritmo 2 eta argumentu barruan 2. Eta behan, 3 bider logaritmo 2 eta barruan 2. Eta honekin jarraituz gero, orain, gora ekarri behar dugu, beste propietate bat. Zein da orain gora ekarri behar dugun propietatea? Hain zuzen ere, lehenengoa. Eta esaten du lehenengo propietate honik, gu deitzen digu lehenengo propietatea, esaten diguna da urrengoa. Hemen jartzen dut esateko lehenengoare gara erabiltzen. Argumentuan eta oinarrian zenbaki berdina egonez gero, hori zuzenean bat balio duela. Beraz, gure zatiketa asko errazten da, bihurtzen da 5 bider bat eta 3 bider bat. Berdin, 5 zati 3. Eta hau izango zen gure hasierako logaritmo zai edo arraronen emaitza. Orain, egingo duguna izango da berdin-berdina, propietate berdinak erabiltzen, baina da ikusteko ulertu duzuen odez. Orduan, kasu honetan, bederatzi ezin dugu adierazi 27 berreketa bezala, baina bai bederatzi eta bai 27 adierazi alditugu 3 berreketa bezala, ezta? Dakigulako, hau izango dela 3 ber 3 eta hau izango dela 3 ber 2. Horrelakoetan gogoratu aplikatu behar dugula gure laugarren propietatea edo oinarri aldaketa. Eta horrekin beti lortzen dugu zatiketa bat. Zatiketa horretan, alde batetik. Idazten dugu.
geratzen zaigu logaritmo, oinarrian da guk nahi dugun zenbakia. Kasu honetan interesatzen zaiguna da 3 jartzea. Beraz, logaritmo 3. Eta orain, parentesi barruan, idatzi behar dugu goian aurretik geneukan argumentua, eta bean aurretik geneukan oinarria. Kasu honetan, 27. Beraz, orain ja bai aplikatzen dugula gure bigarren propietatea, eta bigarren propietatea aplikatuz, oraindik ez dugu aplikatzen bigarren propietatea. Orain egiten duguna izango da, idatzi berreketa bezala. Logaritmo 3 izango zen 3 ber 2, eta 27 izango zen logaritmo 3 ber 3. Honekin jarraituz gero, orain bai egiten duguna da aplikatu gure bigarren propietatea, ateratzen dugu berritzailea kanpora, ja ez ditut merkatu behar, eta gertzen zait, bi bider logaritmo 3. Norbait egongo da bere buruari galdetzen, baina pausu guztiak idatzi behar dira, ba ez. Heltzen da momentu batean, zinetan ja, ohitzen zaren eta gauzak asko azkarrago egiten dituzun, baina hasiera batean, ba bueno. Eta orain, lehenengo propietatearekin, bai, zergaitik lortu dugulako, hemen izatea, logaritmo 3 eta logaritmo 3, ez da? Eta hoetan balio dute bat eta bat. Beraz, daukagun izango da, hemen behan jartzen dugu, bi bider bat, zati 3, bider bat. Hau da, bi zati 3. Eta hau izango zen, gure bigarren logaritmoaren emaitza.